Egin dugu deialdia ba Ego Euskal Herriko Espainiako gobernuko delegaritzen aurrean kontzertazioak burutzera etxeatek deituta. Gaur dalako oso egun simboliko bat, oso egun esanguratsu bat, gaur duelago eta bost urte, ba orduko justizia ministroa zen Mujika Arzok, publikoki ja abian jarri zuelako gure senide preso politiken kontrako dispertsio politika era orokor eta sistematiko baten. Egia da mugimenduak ba urte bilenago da zizkiela burtsua dispertsio mugimenduak, baina deklarazio publikoa batetik aurrera hasi zen ja modu orokor eta harinean Madrileko kartzatik beste Espainiako geografia guztira mugitzen preso politiko guzti hauek. Orduan gaurko egunean uste dugu oso egun berezia dela 25 urte betetzen direlako deklarazioetatik eta 25 urte hauetan egorak ez duelako aldaketarik izan behintzat politika penitentziario honetan.